Ehunka emakume atera dira kalera Aiaraldean martxoaren 8 borroka egun bihurtzeko asmoarekin. Herri gehienetan egin dira ekimenak. Urduñatik gaurko egunerako kronologia jarri dugu plazan, apostasiaren inguruko informazioa ere eskaini nahi izan diogu jendeari, eta berrikuntza bezala Horizkina batean jarri ditugu Euskal Herriko emakumeen historia txiki handiak. Gero hemen 11:30 aurrera umeentzako tailerrak antolatu ditugu, eta gero 12:30 mobilizazio zaratatsua beste urte batzuetan bezala. Gero ordu 1:30 zumba tailerra egongo da plazan, eta ondoren poteo txiki bat kartelean agertzen ez dena, baina Urduñaren tradizioari jarraiki ikusi dugu giro polita sortuko denez horrela egitea. Gero taper baskaria egongo da plazan ere, eta ondoren arratsaldeko 4:00 karaokea. Pasaren urtean bezala ere giro polita sortu zelako. Urduñan egingo den azken gauza izango da Trivial Feminista. Eta gero arratsaldean Amurrioko mobilizazioa dei egiten dugu, eta horrekin bokatuko zen Urduñako egitaraua. Amurrion ere egun osoko egitaraua antolatu dugu, gaur martxoaren 8-rako. Hasiera eman diogu kale dekorazioarekin eta txupinazoarekin, gero kaleak hartu ditugu Amurreko emakume guztiok, kale zentrala hartu dugu, eta poteo kale jira baten ostean, orain Baskal ordura iritsi gara. 150 emakume apuntatu direla nabarmendu nahi dugu, hortaz gure valorazioa oso ona izan da, gainontzeko urteekin konparatuz ere ez delako ez da ere kopurua jaitsi. Arratsaldean eskualdeko mobilizazio zentrala egingo da Amurrion, eta Euskal Herriko mugimendu feministak egindako aldarrikapenari atxikiz, antolakuntza eta borroka lau haizetara zabaldu nahi dugu. Aipatu nahi dugu Amurrioko instituzionaldetik bereziki alkatetzak izandako jarrera, Amurrioko mugimendu feministaren gaitzespen eta gutxiespena egin izan duelako, naiz eta urte luzez lanean ibili garen kalean, eta hori ikustekoa da gaurko egun batean. Eta naiz eta beraiek zurik eta morea egin nahi izan, guk gurean jarraituko dugula, eta gora borroka feminista. Okondon mendi martxa eta elkarretaratzea egin dituzte besteak beste. Ordu batetan geratu gara hemen konzentrazioan, gero daukagu Baskaria ordu 2:30, gero Baskaria eta gero daukagu dantzaldi DJ partizipatibo irekia batekin, eta gero geratu gara egin dugu kotxe kedada bat Amurrera joateko manifestaziora. Joaten gara Amurriora, baina aurten Aiaran egingo dugu. Joan gara mendira lokatza artean ibilbide bat egitera, talde polita bildu eginda hori egiteko. Gozaldu dugu hemen, kartela prestatu ditugu. Aurten emakume adinekoen argazkia prestatu ditugu, eta emakume adineko hoien argazkia gero elkarretaratzean paratuko ditugu. Gero joango dira udalaretoren hormak apaintzera. Elkarretaratzea eta gero Baskaltzera joango gara oletara, zinea badaukagu gero sozialean, eta gero geratu gara hemen Okondo eta Artzinagakoekin halako karabana bat eginez Amurriora manifara joateko, osea egun osoko ospakizuna badaukagu. Gaur Artzinegan egon dira emakumeen ekintz desberdinak. Goizan egin duguna da gozari bat, bakoitzak ekarri du etxetik
gozaltzeko gauza desberdinak. Egin dugu batuka feminista bat, herri osotik, 3 kaletik, eta ointxe bertan daude tailerra kumentzako. Eta, Gero egingo duguna da, guk biak prestatu dugun dantz bat, zer izan abestiarekin, untza tremenda eta Mafaldaren abestia. Eta egingo dugu lehenengo entzaioa, eta gero gozalduko dugu bakoitz. Eta janaria da, bakoitzak bere janaria atzetik ekartzen du, eta denak neska guztiak hor egongo gara frontoian jaten. Eta gero bigarren entzaioa eta grabatuko da azkenik. Gu gauz talde feministaren barruan eta bertako neska bat hitz egin zidan niri, esanez ekintz bat izango zela dantz tailer bat, eta nik esan nion baietz, egingo nuela, baina beraren laguntzarekin zein bakarrik ez nahi nuen egin. Eta gero hori prestatu egin dugu eta gaur beraien aurrean egin eta animatzen diren guztiak, emakume guztiak. Ondo pasatzera eta denak batera antzatzera eta egun gaur denak ondo pasatu behar dugu gure eguna da eta disfrutatzeko. Areta eta Laudion solasaldi eta hitzaldiekin hasi dute eguna eta kaleak hartzeari ekin diote jarraian. Matxismoaren bidean zenbat jende emakumean izana zuen mente. Gaur beste behin bildu gara hainbat emakume eta gorputz ezberdin Laudioko plazetan eta kaleetan aldarrikatzeko gure bizitza eta sistema hau ez dela zilegia. Horretarako egitarago paroa prestatu dugu eta jendean erantzuna oso positiboa izan da, asko gozatu dugu, borrokatu be bai, eta orain prest gaude eskualdeko manifara joateko eta han ere eskualdeko indarrak erakusteko. Eta kontuan izan da beste behin ere zaintzak erdigunean jarri nahi ditugula eta horri indarra eta babesa eman, ekimenetako bat izan da zaharren egoitzara hurbiltzea eta han zeuden langilei gure elkartasuna adieraztea edo gure berotasuna behintzat eta jendetua izan da eta ondo atera da. Amurrion eginda eskualdeko mobilizazioa, emakumean da nabatu da manifestaziora hainbat aldarri plazaratu eta oihukatzeko. Valientes, libres, diversas, somos manada feminista hacia la huelga.